Kaixo, lagunok, ongi etorri Madia Cosmeticsera. Gure fabrikak 300 betile onenak ekoizten zituen. Banda malgu arina eta argia, aplikatzeko eta kentzeko erraza. Betileak esportatzen ditugu Asiara, Europara, Ekialde Hurbilera, Afrikara, Ipar Amerika, Hego Amerika, Australia eta abar merkatuan. Onartu zure modelo pertsonalizatuak eta betileen bilgarriak. Mesedez, ez izan zalantzarik gurekin harremanetan jartzeko.